Euskaraldia hizkuntza portaerak eta ohiturak euskarara ekartzeko ariketa soziala izango da. Ohiturak alda daitezke, askoren artean, adostuta, taldean eta batera egiten badugu. Aztertu zure euskararekin egiten duzuna eta baloratu zer hobetu alduzun. Eraman zure ahobizitza pagerian eta utzi oso euskarari, baita ere ezezagunekin lehen hitza gutxienez egiterakoan. Horixe da ahobizik jokatzea. Aurretik, zure ingurukoekin komentatu eta adostu, gertukoenekin batez ere. Baten batek zure aukera ulertzen edo partekatzen ez badu, lasai, zeure aukera da. Aurreiritziak gainditu. Uste duzuna baino gehiagok ulertzen eta erabili nahi du euskara. Baiet sorpresa hon asko hartu? Hala ere, porroten bat gerta daiteke. Aurrikusi hori ere, eta ez etxi, eutxi. Lorpenak gehiago eta handiagoak izango dira eta merezi du. Elebiko elkarrizketak eman daitezke, zuk euskaraz eta solaskideak erderaz. Bion aukera da, beraz, aurrera. Esperientziak onak eta ezain onak jaso kuaderno batean eta partikatu ariketak ideekin. Divertigarria eta lagungarria izango da. Eroso sentituz, egin nahi duzuna egitea da importanteena. Horretarako, ekitea da ezinbesteko lehen urratsa. Ingurukoei jakinarazteak lagunduko dizu. Solaskideak ulertzen duen galdetzea edo egiaztatzea komeni da. Eta zailtasunak baditu, modu errazean esatea.